Ea bilduk jendarteari jakin arazi nahi dio PNV-ek, PP-ek eta psn asmoak ekainan bertan kutsak desagerrarazi eta ipatu banko fundazio pribatuetan bihurtzea dutela helburu. Azken egunetan euren arteko bilkura e, anitz burutu dituzte modu, modu, markatu e, modu ezkutuan eta inongo eztabaida sozial eta publikorik gabe. Eta bilkura horren helburua fundazioien estatutuak adostea eta beraien artean karguen banaketa egitea. EH Bildu pres dago eta ondorioz proposamena luzatu nahi die hiru herrialdetako eragile sozial, sindikal eta politikoei denen artean kutxen eta kutxabanken izaera soziala eta publikoa bermatuko duen herri akordioa egiteko. Gure ustez alderdi politiko, sindikatu eta eragile sozialen arteko herriakordio honen edukiak hauek izan daitezke. Lehenik eta behin, ekainan kutsak desagerrarazi eta fundazioak sortzeko dagoen asmoa bertan bera ustea da eskatzen duguna. Honek jada bere horretan, akordio eta konponbide bat erdiesteko sei hilabeteetako EPEA ematen digulako. Bigarrenik, azterketa juridiko sendo eta konpartitu bat burutzea, eta gure helburuetarako egokiena izan daiteken erabaki tresna juridikoa definitzea. Hirugarrenik edozein tresna juridikoa erabakitzen dugularik, gure ustez ezinbestekoa da bai kutxen edo kontrol publiko eta demokratikorako bitartekoa jartzea. Eta hildo horretan, bai zuzendaritza anitzak eta proporzionala bermatzea, Kasu horretan ere, batzarrak izaera e, berdina izatea eta zuzendaritzen kontrol publiko eta soziala bermatzeko tresna nagusi bezala mantentzea, eta nola bait, aipatu organoak, bai zuzendaritzak eta bai batzarrak, prozedura demokratikoen bitartez hautatuak izateko prozesuak zehaztea. Kutsak eta kutsaban gure herrian jaio eta bertako herritarrak eta bertako ekonomia babesteko sortuak direnez, herriakordioa berebaitan bere baitan kutsabanken kapital pribatua sartzeren aurkako jarrera irmo eta publikoa izan beharko lukela. Eta hori izan beharko lukela hain zuzen ere akordio horren oinarria. Une zehaz batetan, eta hau bai gehitu nahi dugu, une zehaz batetan, legeak ala aginduta akzioen euneko zehaz bat saltzera behartuko bagintuzten, kutsabanken sorrerako zorrerak, integrazio kontratuak Aurrekusten dituen neurriak erabiltzeko konpromisoa hartuko litzateke eta hildo horretan kutsen arteko salmenta burutzea edota autokartera deritzon sistema erabiltzea proposatuko genuke eta ipatu okerak ezinezkoak balira ezinbestean akzio horiek erosiko lituzken sozietate publikoa sortzeko konpromisoa hartuko litzateke helburua funtsean eta marra gorria guretzat bederen kapital pribatuari akzio bat berare ez saltzea izango litzateke. Eta borondate politiko irmo batean oinarritutako neurri juridikoiek hartzearen norabidea, hain zuzen ere izan marko luke kutsabank norabide berri baten norabide berri batean, e, norabide berri batean e, jartzea. Ekonomia erreala bultzatzen duena, erritarren mesedetan egongo dena, enpresari txiki, kooperatiba eta autonomoen finantziazioa bermatuko duena, bezeroi iruzur egin beharrean IRPT bezalako tresnak bertan bera utzi eta etxe kaleratzeak desagertaraziz eta askotan aldarrekatu dugun gizarte ekintzaren alorrean azken urtetan hartuka hartutako konpromisoak berrestea eta aurrera ateratzea. Gure ustez, Kutsabankek bestelako norabidea behar du. Horregatik, hain zuzen ere, gaurko eskintza eta gaurko akordiorako planteamendua. Akordiori noski, publikoa izan beharko luke, eta berau sinatuko luketen eragile politiko eta sozialek akordioaren garapenerako gune edo bitarteko zehatzak ere adostu beharko genituzke.